Iraila oraindik urruti dago, baina hurrengo ikasturtean pentsatzeko garaia heldu da. Nafarroako ikastetxetan aurrematrikula egiteko epean baikaude. Hori dela eta gaurkoan Nafarroako ikastetxetako zuzendaritza kideen elkartetik Mikel Larraza dugu gurekin eta gai honen inguruko xehetasun guztiak emango dizkigu. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Ainhoa, bai. Zer modu zaude? Ongi. Bueno, kanpainan buru belarri, baina ongi, bai. Bueno, azaldu iguzu noiztik nore izango da aurrematrikula egiteko epea? Bueno, aurten pixka bat lentxeago izango da, otsailaren batetik zazpira, aurrematrikulazioa egiteko garaia. Gero epe hori bukatuta, bai egia dela, familia horiek ere egin beharko dutela matrikula behin betikoa, eta hori izango da martxoaren amaiera aldera. Hori bada urten gertatu den berrikuntzetariko bat, ze lehen egiten ziren matrikula horiek guztiak gero berriz ekainaren amaieran. Baina aurten departamentuak aurreratu du behin betiko matrikula egiteko garai hori 3 urteko ikasle berrientzako martxoaren amaierara, imaginatzen dut ere, pixka bat gauzak azkarrago eta denbora gehiagorekin egiteko. Baina berez aurrematrikulazio bilera kanpaina egiteko izena emateko epea izango da otsailaren batetik zazpira. Eta nola egin dezakegu? Bueno, aurreko urteetan bezala, familia joan beharko dute, hautatu duten lehenengo aukeran jarri duten ikastetxe horretara, eta bertan aurkeztu beharko dute derrigorrez, familia liburua edo pasaportea, eta baita ere erroldatze agiria edo jaiotzearen erroldatze agiri hori. Baita egia da urten badagoela ikastetxe gehiago jartzeko aukera, lehen 3 ikastetxe besterik ez ziren, eta orain badago zerrendan 6 ikastetxe jartzeko aukera hori. Orduan, dokumentazioa lehenengo aukera hori hartu duzun ikastetxera eraman da, egina egongo zen aurrematrikula izen ematea da. Eta orduan, asteazkenetik aurrera, zazpira arte eta gero aipatutako datak ere kontutan hartu beharrekoak. Bai, ondoren izaten dira epe batzuk, behin-behineko zerrendak ateratzeko, gero horiei zerbait gehitu nahi bazaie eta gero behin betikoak ateratzen dira, eta beranduxeago lehen esan dugun bezala matrikula egiteko garaia martxoaren amaieran. Eta nola joaten ari da kanpaina? Bueno, ongi, azkenean gure kanpaina pixka bat izan da ere aurreko ikasturtean egindakoaren jarraipen bat, eta egin genuen joan den urtean bideo bat D-ereduan ikasitako pertsonen testigantzekin, munduan barna zeudenak sakabanatuta, hemendik ez hain urrun eta batzuk oso urrun. Orduan aurten egin duguna izan da pixka bat horri buelta eman, badugu abantaila bat, eta 40 urteko esperientzia dela eta D-eredu publikoarena, baditugu ere eta etxetik hurbil, herrietan, auzoetan, D-ereduan ikasitako pertsonak eta gainera asko egunerokotasun horretan ezagutzen ditugunak, dendariak, erizainak, osasun etxetan, kazetariak, hainbat ogibide dituzten pertsonak eta egin duguna da pixka bat ekarri hain urrun ez dauden pertsonen testigantza horiek edo testigantza baino agertuko dira karteletan, kasu hontan Txantrea auzoko pertsona dira, baina beste auzo batzuetan edo beste herri batzuetan pertsona horiek aldatzen joango dira. Hurbiltasun hori ere adierazteko, ez direla D-eredu publikoan ikasten duten ikasleak munduan barna bakarrik ibiltzen, baizik eta gure inguruan egunero dauden horiek ere badirela. Zein da D-ereduaren eta D-eredua publikoan, zuk ikusi, zein da bere berezitasuna? Bueno, D-ereduarena orokorrean, argi dago badela Nafarroan egun daukagun murgiltze eredu bakarra, eta bere esango genuke balio handiena edo, ziurtatu dezakegula ikasle horiek elebidunak izango direla Nafarroako 2 hizkuntzetan, 2 hizkuntza ofizialetan, bai gazteleran eta baita euskeran ere. Horretaz gain, argi dago ere badela eredu bat non gertutasun berezi bat ematen den, eskola publikoen ikuspuntutik are gehiago izaten garelako topografikoki edo geografikoki etxetatik hurbilen gaudenak, eta baita ere beste gertutasun mota bat, eta bada familiak askotan feedback hori ematen digute, eta bada emozionalki eta azkenean noski ikasle batzuentzako ezaguna ez den hizkuntza batean murgildu nahi baldin baditugu,
eman behar diegu ere goxotasun bat, hurbiltasun bat, eroso sentitu behar dira, eta nik uste hori dela D eredu publikoaren ezaugarri garrantzitsuenetariko bat. Bueno, hamarkada asko pasa dira, hasi zenetik. Bai, bagabiltzaia 40 urtetik hurbil, bai. Hasiera batean badakizue ongi jakingo duzu, ez zela erraza izan, transizio garaiak eta horiek pasa berri eta orduan euskaraz ikasteko trabak besterik ez zeuden, bai. Eta pixkanaka herri ekimenak, jendeak aldarrikatzen zuenaren harira, sortu ziren pixkanaka udal ikastola batzuk eta hortik abiatuta ja, gaur egun denok ezagutzen dugun D eredu publiko hori eratu arte eta etengabe bilakaera batean gaude, ez? Hor ere izan dira azken urteotan aldaketa batzuk legean, non azkenean ere Nafarroa osoan badugun aukera euskaraz ikasteko edo gure seme-alabak matrikulatzeko, eta pixkanaka, mantsoa balin bada ere, goaz hobera egiten behintzat euskal hiztunen eskubideetan. Eta azkenean hor ditugu emaitzak ez, hor daukagu hor kazetariak, aipatu dituzun lanpostu guzti horiek ez, eta aurpegiak. Hori da, bai, azken 2 urte hauetan horregatik ez dugu ere bilatu nahi izan olako gauza berezirik, baizik eta azkenean hor ditugulako lekukoak, ezta? Horiek erabili ditugu eta, denok ezagutzen ditugu D ereduan ikasitako pertsonak eta nola edozein lanbideetan euskara izan den beraientzako bide bat, beraien bizitzako lanpostu hori aurkitzeko eta etorkizun bat eratzeko. Aurre matrikulei dagokienez, aldatu izan da kopurua urteekin? Aurre matrikulei begira diozu, karo. Bai, noski, hasiera batean... Matrikula, bai. Bai, izugarria izan zen hasieran D ereduak izan zuen gorakada, ez errez egotetik, eskaintza sortzen joan zen heinean, hasierako urteetan izugarrizko gorakada izan zuen, bai. Gero azkeneko hamarkada hauetan, bai mantendu dela pixkanakako gorakada batean, eta azkeneko urteetan agian mantentzera jo du. Egia da hala ere, duela 3 urte adibidez, irakaskuntza publikoaz ari naiz, 19% inguruan zela Nafarroan D eredu publikoan matrikulatzen zuten familiak, duela 2 urte ja 20%ra igo zen, iazkoan ja 23%tik hurbil gabiltza, eta honek, pentsarazi aldu, agian izan dela eren legearen aldaketa horretan, beste herri eta auzo batzuetan lehen ez zegoen D eredua gehitzen joan dela eta horregatik izan dela, baina bai badagola datu oso adierazgarri bat eta izan da joan den urtean izan zela Iruñerrian 10%ko igoera bat, eta oso adierazgarria da, ezin diogu egotzi bakarrik legearen aldaketa horrek izan duen eraginari areagotze hori, baizik eta, argi dago jendeak ere gero eta gehiago baloratzen duela euskaraz ikastearen aukera hori. Eta D eredua, hor euskara da erdian dagoena, ardatza, eta zer gehiago eskintzen du D eredu horrek edo aldatu egin da D ereduaren barne? Bai, noski. Azkenean hezkuntzaren mundua etengabeko bilakaera bat da, egokitu behar zara garaiek agintzen dizuten horretara, azkenean ari garena da, gizartean txertatu ahal izateko pertsona horiek ez den, ezta? Eta gizartearen eskakizun horiei erantzuna eman behar zaie, alderdi askotan, ez bakarrik teknologiak aurrera egin duelako, baizik eta metodologietan ere aldaketa handiak izan dira gure hasieratatik hona. Eta D eredua beti izan da nik uste metodologia horietan hausnartzeko, ikertzeko eta probatzeko eredu adierazgarria. Orduan, noski, hasiera batean ere familiek eta bazituzten behar batzuk eskolarekiko, eta pixkanaka ere, familia horiek badute ezagupen handiagoa ere metodologia ezberdinetan, espazioen antolaketan, eta gauza horiei guztiei erantzuna tokian toki
eredu publikoak egoki ematen die, azkenean ezagutzen dituelako ere toki bakoitzean dauden ezaugarri berezi horiek. Bai, ez da eredu publiko guztiak noski baduela bere funtzionatzeko era, baina ikastetxe bakoitzaren autonomia oso garrantzitsua da. Ez bai da gauza bera, ikastetxe txiki batean Nafarroako iparraldean eskaintzen duzun hezkuntza hori, edo hiri batean 600, 700, 800 ikaslerekin izan dezakezun errealitatea. Orduan, eredu publikoak egiten duena da, tokian tokiko behar horiei erantzun, ezaugarriak ezagutu, eta hurbil gaudenez, bai geografikoki eta baita familiei ematen diegun gertutasun hori begira, egiten duguna da ahalik eta erantzun zehatzena eman tokian tokiko dauden behar horiei. Tokian tokiko hori lurraldeak bere ezaugarriak dituzte, baina dena den hurrengo ikasturteari begira badute amankomunean, zer eskainiko da? Azkenean gure eskaintzaren oinarria, esan dizudan bezala da alde batetik dagoen familien eskakizun horri erantzutea, eta baita ere gure profesionaltasunari begira. Berrikuntza metodologikoetan eta murgilduta gaudenez, noski horretan dihardugu urtero. Baita ere egia da, azkenaldi honetan oso prentsan askotan ikusi duguna eta entzun duguna eta eztabaida publikoan dagoena izan dela ere jardunaldiaren kontua. Etendako jardunaldia, jardunaldi jarraia, eta hemen ere, nik uste dut txalotzekoa dela departamentuak hartu zuen erabakia izan zela ikastetxe bakoitzeko familien hitza kontutan hartzea, eta egia da ikastetxe batzuetan, baita eredu publikoko ikastetxeetan ere, izango direla honen inguruan aldaketak. Baina, diodan bezala, azkenean familiek daukate azken hitza, eta nik uste dut badela modu egokiena komunitate guztia ados egoteko eramaten diren aldaketa horiekin. Familiak, orduan azkenean, protagonismo handia dute. Bai, noski, guk beti eredu publikoan eskaini dugu parte hartze hori, badaude estamentu, esango digu, ofizialak edo ikastetxe guztietan daudenak, eskola kontseilua eta bertan badituzte beraien ordezkariak eta baita familiek, irakasleak ez diren langileak. Baina horretaz haratago badago betidanik konpromiso bat familien parte hartzearekin. Esan dizudan bezala, azkenean murgiltze eredu batek eskatzen du beste nolabaiteko konpromiso bat, eta horrek eramaten gaitu azkenean familiekin askotan elkarlanean ibiltzera, beraiek etxean murgiltze edo hizkuntza berri horren eskuratze horretan oso lagungarria direlako, eta oso garrantzitsutzat jotzen dugu ikastetxe publikoetan beraien laguntza hori. Edo zein esparruetan, bai aurrera eraman behar diren lanetan, edo eraldaketa ezberdinetan, adibidez patio bat eraldatzeko irakasleak eta familiek elkarrekin lan egitera, iradokizunak entzutera, eta behintzat familiek ere sentitu dezatela ikastetxe publiko horiek badirela euren parte eta denon artean lortzea beraien seme-alaben hezkuntza ahalik eta integralena, ahalik eta osoena eta ahalik eta guztion adostasunarekin izatea. Eta gero, sare zabal bat duzuenez hemen Nafarroan, hori dena antolatzeko nola antolatzen zarete? Bai, esaten dizudan bezala gure abiapuntua beti da ikastetxe bakoitzaren autonomia, eta hortik abiatzen gara. Azkenean, Nize elkartean egiten duguna da, zuzendaritza taldeek ditugun behar ezberdinak edo zalantza ezberdinak mahai gainean jarri, foro horretan ahalik eta guztiontzako aberasgarrienak diren eztabaidak sortu, eta horrela beti errazagoa da daukazun errealitate horren aurrean erantzun egokia ematea. Denok aberasten bai gara ikastetxe batzuk besteen lanarekin. Ez bai da gauza bera, lehen esan dizudan bezala, ikastetxe handi erraldoi baten kudeaketa edo herri txiki batean ematen aldena, eta denok daukagu ikasteko beste ikuspuntu horietatik, bai. Eta azkenean horretan bihurtzen da Nizeren lana. Gure elkarte edo erakunde ezberdinekin
elkartrukatze eta ordezkari izateaz gain, departamentuarekin, beste euskal eragile batzuekin, sortzanekin, ikastolen elkarteekin, Euskara Bidearekin, edo dena delakoarekin beharra dagoenean, gu geu ere gara ikastetxe publiko horien ordezkari leku horietan, eta saiatzen gara gure beharrak eta gure aldarrikapenak edo iradokizunak helarazten leku horietara. Gure artean ere, elkarre eraginarekin, elkar laguntzeaz gain. Zure kasuan konkretuki, Bernearen Txenpare ikastetxeko zuzendaria bezala, nola prestatzen ari zarete hurrengo kurtsorako, eta nola joaten ari da ere aurtengoa? Ongi, adibidez gure kasuan bai aurten izan dela orain arte izan ez dugun prozesu bat, eta izan da hain zuzen ere aipatu dizudan jardunaldiaren erabakitze hori. Kasu honetan, izan zen beste urte batzuetan daukazun programazio horretaz gain, beste gauza bat gehitu behar genuena, ez? Eta horrek markatu du pixka bat aurtengo nondik norakoa. Ez zen aurrera atera, baina parte hartze zabala izan zen, 153 edo egin zuen alde, gainontzekoak ezezkoa edo ez zuten bozkatu edo. Baina hori kenduta, beste ikasturte batzuetan izan dugun lana izaten da. Hemendik aurrerakoa normalean izaten da aurre matrikulazio garai honetan ikustea zenbateko matrikula berria ditugun, jakin zenbat gela izan ditzakegun datorren urtean, 3 urteko gela horretan edo baita ere beste maila batzuetan etorri daitezkelako ikasleak beste ikastetxe batzuetatik edo beste herrialde batzuetatik, eta kopuru horiek ikusita hasi antolatzen nola izango den hurrengo ikasturtea. Aurre matrikulei buruzko datu zehatz bat kontsultatu nahi baldin badugu, nora jo dezakegu? Gure web horria eta baitugu sare sozialak ere, Facebook ere badugu Niz elkartean horietaz gain, azalpen zehatzenak badaude Nafar Hezkuntza Departamentuko horrian, bai? Bertan badago sartzea, educacion.navarra.es horretan, eta badago atal bat bereziki aurre matrikulazioko informazio guztia biltzen duena, nahiko argia, zenbait zalantza argitzeko, eta nik uste dut azkenean badela modurik errazena. Noski ikastetxe bakoitzean ere, edo nor zalantza balin badu, ikastetxe horretara deitu, hurbildu, eta bertan ere ematen altzaizkie behar dituzten azalpen guztiak inongo zalantzarik gabe. Eta bero gogoratzeko, aste honetan noiz hasiko irekiko da epea horre matrikulatzeko eta noiz arte? Bai, izango da ostegunarekin, otsailaren bata, eta iraungo du otsailaren 7 arte. Uste dut, otsailaren 7ko, eguerdiko ordu 2 arte, dolako zerbait dela zehatz mehatz. Hori izango da epea, eta oso argi izan behar duena jendeak, inork gero sorpresarik eraman ez dezan, da bakarrik egin behar dela eskaera eskola batean. Zuk lehenengo aukera hori jarri duzun ikastetxe horretara eraman behar duzu inprimakia, eta ezin duzu ustetan agian beste ikastetxe batean ere aukerarik izango zenuela bi inprimaki bidaltzen badituzu, bat eskola batera eta bestea bestera, automatikoki biak deusezten dira eta geratuko zinateke departamentuak egokitzen dizun plaza batera joateko beharrean. Orduan horrekin gutxienez jendeak argi izan dezala, eskaera bakarra, urren ez urren nahi dituzun ikastetxe horiekin, eta behin hori eginda, prozesuak aurrera eginala, jendea jakingo luke zein izango den datorren urtean bere seme-alabaren eskola. Kontutan hartzekoa, bai, eta mil esker, Mikel. Bale. Ondak, bai. Zuei ere, eta azkeneko gure kanpainako objektua edo hemen daukat, zuek jakiteko zuri ere oparituko dizut, eta bada maiozu mundua ezagutzeko D ereduko pasaportea, bai, eta hau izan da urten eta iaz erabili dugun, esango dugu objektua edo, bai? Ze polita. Bai, hortxe. Eskerrik asko. Zuri, esker. Eta horrengora arte. Bale, eskerrik asko.